jarraituko lehon ginean lasarteko laugazte beste lagun bat bisitatzen. Frantzian, eta beak esatez digun pixka, eta berze noiz ozeingo genuen behaiek behingo zerrira ekartzeko, justu bisitako azken bost minututan hori galdetzen zigun. Eta nik uste hemen gaztekin dezakegun ekarpena justu hori dela, behaien egoera ikusaraztean nola bait, pasatzegean ez guztietatik bisible itea, eta aldi beren ikusarazteak inortuko dela behingo egoera umugiaraztea. Ikusten da herri bakoitzetik pasatzen garenean ba zelan jentearen berotasun hori ba hartzen dugun eta ia ba herriaren presioaz ba dana kontzetzen dugu. La leyenda arazu hori da nago segitzen dagoela kondinoko eta ba bueno apur bat ikusaraztita ba gizartin da herrien apur bat hori ba leku bat emoti eta ikusarazti importante dela ikustegulako ba bueno ba ulertzugulako ba apur bat eskutaute edo ba modu baten hor geratzen da dan asuntoa dela baina ez dana konpondu ondinoko eta ordun ba guk horre ekarpen batein nahi gentzen. Ba, guk gazte modun, herritar modun eta ba hori, ba, mundu guztiak parte hartu bileuken ekin ben badala ulertzegulako ba, abez hori, inger hori eta animo hori emoteko. Uste dute horrelako ekimenek asko laguntzen dutela alde batetik aldarrikapena edo euskal preso politikoen kolektiboak egindako hausnarketa horri babesa ematea eta bueno ba gure preso politiko hoien askatasuna eskatzeaz gainera ba maitasuna adarazteaz gain ba nik uste dut barrena begira ere kriston indarra ematen duten ekimena direla eta gure helburuetan indartzen gaituzten. Euskal Herriak askatasuna lortzen bada hau eurek hemendik auzlako izango dela eta eurek barik ezingo daulako askatasun hori irabazi. Hernanin 22 preso politiko dazkau, islariak ere baitugu, eta bueno, garrantzitsua iritzen zitzaigun etortzea, eta behaiei musu handi bat bialtzea. Horren eguna da eta oso nekatuta gaude, baina gustoa gabiltza eta bukatuko egu martxa, eta gero etortzura! Gazteok ere hemen egon behar dugulako, nahiz eta gutxi gauden, aberrurrengoan gehiago gauden, eta ea laizter denak etxean ditugun gurekin.